Zein je korrikako zure abestiri gustokuena? Ni petzago Fermin Muguruzana, korrika badator, bai. Daude batzuk, niri gustatu jata edo zitzaidan gehien igual izan zen nola da, rockeroena, nola da? Fermin Muguruzarena, bai. Guztiatan zirkuko apilo bat. Aurtengoa bai berezia da niretzako, Eta gainera jende gaztea batu behar dugu. Titulua zenak horatzen baizu askana, baina esan gotzu zehatxik. Koruk, etxetxe naizeneko umik. Naizen izartutena hasta el fondo, ekaidala eta ez dela. Zetak asko, gustatzen zait. 2001 egon zana, ez da izena, baina gorda dena hori beti entzuten doa larikanti. Niri aurtengoa adibidez pila atzkutzea, aurtengoa esan gut. Nitzakora dakauen jairik ederrena, euskaren alde, hoxe gago. Lehen momentutik hartu dugu parte, bai. Egiten zenean zoro batzuen ideia handik gatoz. Bada holango bineta bat, dala, ikareagarria dala pentsetea, 24 orduz, horren beste egunetan, non hor korrika egiten egotea lekukoagaz, oiupurde ipintainata. Lehen esen orain moduen, lehen zenia legearen aurka zeu zer egitea, batxutan kontrol polizialak, polizia gure atxetik, iparraldera joateko beti oztopoak. Eskaera bat ingo nuke. Euskari, hizkuntzi armi moure ez erabiltzi. Baizik, aberastasun bat dakauela erakutsi.